UEMak sortu zenean erakutsi zigun Euskal Administrazioa, Euskaraz funtzionatuko zuen administrazioa posible zela. Eta urte hauetan guztietan arnasgunen garrantzia jarri digu mahai gainean. Sortu zenean, amets hauen inguruan askotan jardun genuen Iñaki Arregirekin. Gaur egun, hemen izan balitz, harro eta pozik egongo litzateke. UEMA gune da eta irradiazio gune izan behar du. Euskara nagusi izango den Euskal Herria amets, lortu behar duguna da, UEMako gune hori gero eta indartsuagoa izatea eta gero eta zabalagoa, gero eta hedatuagoa Euskal Herrian. Horretarako, zaindu egin behar dugu gune hori, baina gune horrek ere behar du inguru guztia gero eta euskaldunagoa izatea. Biek elkar lotuta Euskal Herri euskaldunago hori lortu ezagun.